La M con la A, ma. La M con la A, ma. Mama. Horrela ikasi nuen irakurtzen, gaztelaniaz. Herriko giro guztia euskalduna zen, baina eskola erdalduna. Ez, gure txikitak mundua ez zen gaurkoa. Gauza batzuetan hobea, beste batzuetan txarragoa, desberdina. Kalean jolasten ginen, etxean ipurtikoak ematen zizkiguten, ez genekien zertzen pizza bat. Orduko janari aukera ez zen batere ugaria. Janari batekin lotzen dut irakurketaren bigarren oroitzapena eta oraingoan ere erderarekin, gaztelaniarekin. Oinarria dut txokolatea. Niri asko gustatzen zitzaidan, haren zaporea eta haren usaina biak. Baina batez ere usaina. Zaporea segituan haitzen zen, usaina ez. Paper normalean bilduta egote zen txokolate tableta, orduan ez zegoen eta paper plastifikaturik. Txokolateak usaina barreiatzen zuen tablet ireki gabe ere. Haizeak urrutik ekarritako abaliz bezalako usain exotikoa, trinkoa. Baina hauan, zapai guztia hartzen zizun. Baina arazo bat zuen orduko txokolateak. Garestia zen, eta gure etxean astean behin bakarrik jaten zen, beti meriendan. Nik txokolate marka bera eskatzen nion beti amari. Ahaztu ere egin zait zeintzen marka. Baina ahaztu ez eskidanak, barruan zetozen ipuin liburu txiki-txikia dira. Ipotzen liburuak balira bezalakoak. Liliputakoak bezalakoak. Txokolate tableta bateko liburu txiki batean, Gulliverren abenturak izenekoan, jakin nuen Lilliput isla txiki-txiki bat zela. Bertako etxeak, biztanleak eta liburuak ere halaxe ziren txiki-txikiak. Liburu txiki haietan ikasi nuen beste gauza asko ere. Txokolate usaineko ipuin batek Hamelingo txistularia zuen izena. Hamelin izeneko Alemaniako hiri txiki batean, pandemia handi bat egon zen arratoiek sortua. Eta txistulari bat, txistua jo eta jo hasi zen, txistu soinuaren atzetik arratoiak ibairaino eramateko. Ibaia sartu zen txistularia, haren atzetik arratoiak. Denak ito ziren bertan, txistularia salbu. Eta Hamelinen ez zan gehiago pandemiarik izan. Katu botaduna izeneko ipuina irakurri nuen nien aldiz, ipuineko katu botaduna goseak dagoen batean, ni pentsatu nuen etxeko katua ere goseak egon zitekeela, eta errukituta nire txokolatetik eman nion. Amak txokolatearekin kendu zion katuari ahotik kolpe batean. Seme, txokolatea benenoa da katuentzat, esan zidan. Ni beldurtu egin nintzen, katua asko maite nuen eta. Ordutik, etxeko katutik aparte hartzen nuen merienda badezpadare. Dida irakurtzen dituen ipuinak, behin baino gehiagotan. Gainera, gure etxean oso liburu gutxi zeuden, eta zeuden apurrak lodikotea ziren hiztegiak bezalakoak. Tabletetako ipuinak ordea laburrak ziren, eta txokolatearen usaina zuten. Hiztegiek aldiz, zoko usaina. Behin, zerbait harrigarriak etatu zitzaidan txokolate tableta batekin. Irekin nuen, beti bezala azkar-azkar, ikusteko ze ipuin zegoen bertan. Eta liburutxoak, txokolatezko etxea zuen izenburua. Txokolateko etxea, txokolate usainarekin. Bi ume protagonista. Zein baino zein jatorraroak. Bat-batean, umeen ama ordea agertzen da estenan. Ez ditu umeak maite, eta etxetik bota nahi ditu. Ama ordeak baso baten behihotzeraino eramango ditu bi txikiak, eta bertan utziko ditu abandonatuta. Ume gaixoak. Baso gero eta ilunago hartan, ezin nuen txokolaterik usaindu. Liburua itxi ez itxi nengoela, txokolate usain trinko bat usaindu zuten umeek, eta umeekin batera nik. Basoko bihar bola handien artean, zegoen txokolate koloreko txiki batetik zetorren usaina. Umea joan ziren bertara,
Egin zuten atean tok-tok, gaua bertan pasatzeko gogoz. Baina itxura gaiztoko emakume batek zabaldu zien atean. Sorgin bat, sukaldean pertza handi bat txokolatez gainezka. Nazkatuta nago beti txokolatea jaten. Gaur umea jango ditut txokolatea txok-txok bustita. Esan zuen Sorgina marmarka, baina umeek beldurrak airean ospa egin zuten txokolatezko etxetik. Hori da labur kontatuta txokolatezko etxea ipuinaren muina. Gozoa ba hasieran, mikatza oso mikatza gero. Garai bateko ipuinak ala ziren, gogorrak. Garaiak ere gogorrak zirelako. Eta gaurko ipuinetan ere dena ez da gozoa izaten. Bertan gertatzen den guztiak ez du txokolate usain izaten. Gutxi asko, bizitzan ezela. Tabletetako liburuak irakurtzen segitu nuen nik. Eta bilduma polit bat osatzen ari nintzen txokolate usaineko liburutxoekin. Ipuin dezenten euskan, ondo gordeta nire mesanotxean. Eta mesanotxea zabaltzen nuen aldiro, txokolate usaina. Baina 8 urte nituela zarautzera joan nintzen bizitzera gurasoekin. Eta ipuinak, eta haien usainak orion gelditu ziren. Baina irakurtzaletasuna, ez. Ordutik, irakurtzaletasuna nirekin eraman dut joan naizen toki guztietara.